Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Gure hizkuntzari dagokionez, euskararen presentzia oso urria da ikus-entzunezkoetan. Egia da, nolabait horri aurre egiteko, azken hilabeteetan dinamika sozial oso handiak abian jarri direla, nolabait eskatzeko gure eskubidea ere badela ikus-entzunezkoa gure hizkuntzan jasotzea, eta esan bezala arrakastatsuak izan dira dinamika horiek. Hala ere, Espainiako Kongresuak onartutako legeak ez dio erantzuten ez gure beharrari, ez gure herrian garatu den herri ekimenari. Ikus-entzunezko lege honek berriz ere herritarren arteko bereizkeria eragingo du, lehen mailako eta bigarren mailako herritarrak sortuko ditu, eta berezko hizkuntzetako hiztunoi gure eskubideak sistematikoki urratuko zaizkigu. Horrexegatik, uste dugu lege honek ez diola gaur egun estatuan dagoen benetako errealitateari erantzuten, aukera galdu bat da, baina hori horrela izanik ere gure asmoa da estatuko gainerako eragileekin lanean jarraitzea, benetan etorkizun laburrean gure hizkuntza eskubideak bermatuak izan daitezen, bai eta hizkuntza eskubideen eremuan ere.